Ekin, iritzi eta eutsi aditzek, nori izen sintagma hartzen dute nahita ez. Aizu, Kristina, gure Xabierri zerbait gertatzen zaio. Ea zer deritzoz muntzukoni. Goizean goizetorri da eta lanarekin dio itzerdi bat ere egin gabe. Hamaikak dira eta oraindik ez da bere bulegotik atera. Mutu jarraitzen du. Xabierrek egin du hori? Gure Xabierrek? Bai, Kristina, gure Xabierrek. Xabierrek? Eguardira arte, bakean utziko dugu. Baina, jarrera horri uste badio, psikologoari deituko diogu. Bai, zerbait egin beharko dugu. Hori bai, nola esan Xabierri? Ez dio ongi iritziko psikologo batekin elkarrizketatu beharrari. Badakizu nolakoa den. Eragin aditza ere, zenbait kasutan, mugimendua adierazten duenean esaterako, nor nori nork bezala erabiltzen da. Ezetz esateko, buruari eragin zion. Danbolinari eragin dionean, ohartu gara gaztaina asko etzegoela. Txokolateari eragiten ez badiozue, erre egingo zaizue. Beste batzuetan ordea, gertaera batek halako ondorioa ekarri adierazten duenean, nork adizkiak hartzen ditu. Lehorteek kalte izugarriak egiten dituzte urtero. Arambururen lesioak Izagirreren debuta eragin zuen. Gurpilaren asmakuntzak eragin bikoitza izan zuen. Batetik garraioa erraztu zuen eta bestetik makina berriak asmatu ziren. Eman aditzak adiera ugari dauzka. Hiru ordu eman ditut itxaroten eta aspertuta nago. Susana hiru ordu egonda itxaroten eta aspertu eginda. Ni ere aspertuko nintzateke. Igandea denez, euro bat emango diot ilobari. Igandeetan Xabierrek ilobari paga ematen dio. Euro bat. Paga edo pena. Betaurreko hauekin, helduago ematen dut. Kristinak uste du, betaurreko horiek jantzita pertsona helduaren itxura duela. Barkatu aditza nor nori nork motakoa da. Izan ere, beti barkatzen da zerbait. Objektua perpausean agertzen ez denean ere. Barkatuko didazu, nahi gabe izan da. Ez dakit. Barkaieza dazu, mesedez. Lehen zera pentsatu dut. Hori ez diot inoiz barkatuko. Baina... Arrenka eskatzen badidazu, berriro aztertuko dut nire erabakia. Hori pentsatu alduzu. Barkatzeko arrenka eskatu behar dizudala pentsatu alduzu. Ez, barkatuta zaude. Zer esan duzu? Ez dut ongi entzun. Barkatzen dizudala. Ah,